Gurpila ezin da gelditu. Intxaurrondon eta Altzan herritarrek euskararen erabileraren aldeko apustua egin dute. Hala, baietz 20 egun euskaraz eta Altza adi 21 egun euskaraz ekinbideek ildo bera landu dute. Euskara ulertzen dut, baina normalean erderaz hitz egiten dut errezagoa egiten zaidalako, sobre todo en temas importantes. Mi reto ahora es que la gente me hable en euskera, aunque yo les conteste en castellano. Ohitura aldatzea ez da erraza. Badirudi konfiantza baldin badago norbaitekin, erraza izango litzatekeela erderaz eta euskeraz elkar aritzea. Ez da horrela. Salta el automático, nos cuesta quedarnos en los dos idiomas, baina intentzioa garrantzitsuna da. Poliki aurrera goaz. Ekimenean parte hartzen hasi naizenean konturatu naiz uste baino gehiagotan gazteleraz hitz egiten dudala. Bai, parrandan gaudenean adibidez erraz pasatzen gara erderara. Nire ustez hori aldatu egin behar dugu. Egun hauetan zehar konturatu naiz zenbat beldur eta konplexu ditugun askotan euskaldunok. Konplexu horiek alde batera utzi eta euskaraz bizitzera ausartu behar gea. Aintzindariak izan ditugu Egia auzoa eta Lasarte. Ehunka euskaltzalek 8 astez eguneroko bizitza euskaraz egin zuten. Egia da, nik ekimen honekin hasi nintzenean bizi izan nituela hainbat egoera raro edo, baina uste dut eginez lortu genuela azkenean ekimena normaltasun osoz bizitzea, eta bai euskaldunok eta baita erdaldunak ere honekin eroso sentitzea, eta esango nuke hau dela nik esperientzientatik ateratzen dudan alderdirik positiboena. Azkenean balio izan didalako konturatzeko erabat posible dela elkarrizketa elebidunak izatea, eta batzuk euskaraz eta besteek erderaz eginez elkar bizitzea. Ekimen honen bidez, ohartu nintzen euskaldunak diren eremu batzuetan nahi gabe erderara jotzen dudala, eta ekimenaren bidez ohartu nintzen eremu horietan ere euskaraz hitz egin daitekeela, orain ohitura hartu dut euskaraz hitz egiteko, eta orduan zoriontsu nago nire bizitza orain euskaldunagoa delako. Hasiera baten ez nuen oso argi ikusten zertan lagundu edo eragin ziezadaken nolako ariketa batek nire egunerokoan. Izan ere euskalduna naiz, eta euskeraz bizi naiz hein handi baten. Baina praktikan kontuatu nintzen nire burua nahi gabeko azterketa baten jarri nula. Eta nire hizkuntz joera, jarrera eta ohituren kontzientzia handia egin itzala lantzen. Eta bai, nik uste nuna baino gehiago dakat hobetzeko. Bai egia da, askotan gertatu zitzaiala baita ere, kaso gazteleraz hitz egiteko ohitura neukan belarri prestengana euskera zuzentzerakoan pixka bat inkomodo sentitzea momentu batean, eta baino, rol aldaketa hortan dago klabea, orduan, hori ere esperientzia positiboa izan zela esango nuke. Herritik eta herriarentzat sortutako mugimenduak izan dira. Hainbat herritarren ekimenak frogatu du posible dela herriko, auzoko edo lagunarteko ohitura eta joerak aldatzea.